tapa, tipi tapa. Ayustin ere! Ayustin ere! Eitxu errixeatzean. Aurrera, Ayusti, aurrera! Tipi tapa, tipi tapa! Zeuen bekorrikaren alde, euskerien alde, zelan ez? Txalo bero bat zegoetzako bai. Tranquil, suave. Naiz eta gu aurreratu, suave. Venga! Altzago esku, Ayusti! Bagoiz aurrera! Hau pala uno! La lagun barri zehatoz korrikara, ongi etorriak korrikara! Hemen argazkiak, bideoa, dana daukagula. Eta hiru, iepa! Oeto. Apa! Lekuko hori eskutik eskure. Tipi tapa! Lotu korrikia, etorri! Aupa! Txalo bero bat zeuri bebain, txalo bero bat gizu agoluko errizai. Haute datoz da, tranquil. Ederto. Amoton ere euskerian alde, oso. Bat, bi, eta hiru, iepala! Bat, oso ondo. Tipi tapa. Eta oin gehiago. Erabileko lagun